Arrarbele. Arratsaldeon. Izango da horre, mamuren bat edo auskalo, iratxoren bat edo. Ze beldurra zari gara eta atarikoan alaxe aipatu dugu eta beldurra batzutan badiogu ezagutzen ez dugunari. Baina beste batzuetan berriz ongiegi ezagutzen dugun horri diogu beldurra. Eta karo, mamuak nolakoak diren, zuk hemen pista batzuk ematen dizkiguzu, eta iruditzen bazaizu horiek aztertuko ditugu aurrena, ze esate baterako eta liburu azuk alaxe eskintzen diozu, bada bihotz itxurako mamu bat ere bai, ez? Bai, bihotz itxurako mamu hori izan zen liburuaren abiapuntua, eta, ipuin horretatik abiatuta, nire aitari idatzen nion ipuin horretatik abiatuta, sortu nituen beste 9 ipuin, mamu desberdinak, eta hoiekin osatu nuen liburua. Eta alakoetan batek erabakitzen du, mamuen gainean idatzi behar dut, eta ea ze mamu mota bururatzen zaidan, edo batean jabetzen zara barruan baduzula obsesio gixako bat edo mamuekiko denek badutelako azkenean edo atzekaldean olako mamuren bat edo beste. Ez, lehenengo ipuina bai, sortu zen barruan nuen hori kontatzeko behar horretatik, baina hortik abiatuta fokua jarri nuen mamu berriak sortze horretan, eta lana izan zen mamu berriak aurkitzea eta identifikatu eta horiek kontatzea. Bai, identifikatu dituzu ongi aski, eta bakarren batek bere burua ere identifikatuko du, izpilu gisa ere uste dut funtzionatzen duelako Aragizko mamuak liburu hau, eta ez dugu esan, baina Donostia Hiria kultursaria eskuratu zuen liburua da. Zalantza bat ere etorri zain niri, liburua irakurrita da, eta da, mamuak ote dauzkagun barruan, edo mamuak ote garen? Galdera ona da. Nik uste dut pixka bat denetarik da, hola. Badirudila, ipuin horietan kanpoan daudela mamu asko, baina mamu horien hasiera edo mamu horien jaiotzeko momentua edo leku hori askotan gure barruan dago, ez? Egia da, askotan ez dugula ikusi nahi, eta beste alde batera begiratzen dugula, baina nik uste ondo begiratuz gero, gure barruan sortzen direla benetako mamu horiek. Bai, ze beharroa da, salbuespena bada hil egingo nau izeneko ipuinak, ez? Bertan protagonistak bai, baditu mamu dexente, mamuak ikusten ditu bazter guztietan, beldur asko ditu, eta beldur horiek bere jokabidea moldatu egiten dute, eta erabaki bat, ez dugu esango zein, erabaki bat hartzera eramaten dute, ez? Hor ere, azkenean norbera jakin behar du mamu horiek kontrolatzen edo bideratzen ere bai, ez? Gero halako horiketan nahi ez bada. Bai, askotan muga dago zer da benetan gertatzen ari dena, zer da nire buruan gertatzen ari dena, ez da? Nire buruan gertatzen den hori benetako zerbait da, edo ez, edo, hor badago jolas bat, errealitatea eta fikzioaren artean, norbere sentimenduen eta benetan objektiboki gertatzen ari den horren artean, ez? Eta ipuin horrek badauka horretatik, zer da egia, zer ez da egia, benetan bera da bere buruaren mamua, edo benetan norbait dauka atzetik, ez da? Bai, aipatu behar da gainera zu ez zarela ahalegindu ere protagonista horiek simpatiko egiten. Gehienak ez dira oso simpatiko bihurtzen. Esate baterako, protagonistetako baten amak Maritxu deitzen dio, nahiz eta jakin berak Maritxu deitzea gorrotatzen duela. Baina badaki berak hala deitzen duela soilik humilatu nahi duelako. Bai, mina egiteko, ez da? Mina egiteko, ez? Bai, nik uste dut ipuinek badutela asko min egiteko nahi horretatik, ez da? Eta bai, puntu krudel asko badituzte. Esan, gustatzen zait, jolas hori, ez? Baina nik uste dut, errealitatearen parte ere badela. Pertsonak askotan oso krudela gara, eta horrekin jolastea, askotan esan nahi ez dugun hori, esaten ez dugun hori, baina pentsatzen dugun hori, hor dago, ez da? Esaten ez dugun arren, gure krudeltasun hori barruan dauka.